Orain dela urte asko eta asko Euskal Herrian lamiak bizioen ziren. Errekan bizioen ziren eta horrean bilatearen argitan bere urrezko erraziarekin bila korrazten zituzten. Bitartean kantatu egiten omen zuten. eta noski pixkanaka lamiak hainbeste zinkeri marmar eta inbidiagatik desagertu dira. Baina ez larritu, bat zizkigu. Eta bere historia kontatzea goz. Hona hemen ba, Errekamariren historia. Errekamari Euskal Herriko azken lamia! Hasi baino lehen, ipuin honetako pertsonaiak aurkeztuko dizkizuet. Piu! Ei, txuri! Azkar, ozen! Eta bezit, Martin jartzen da. Eta egunero bereak dizkizuetik. Baina batez ere bere bizilagunak ezagutuko dituzue. Hauek bere bizilagunak dira, Agustina eta Katxali. Eta azkenean, Errekamari. Errekamari! Badirudi ez duela azaldu nahi. Berekin da. Errekan egongo da. Aurrera ba! Egun batean, Martin egunero bezala mendira jantzen bere arrekin. Venga! Piu! Azkar, Jose! Zuek larrera eta nik lokurixka bat egingo dut. Lasaitasun honekin bai edo, kedu dut. Tira, hemen nion ez da ardia posterik. Lasai doak zu. Eta berriz ere, horrekatik zentoren zenigela iruzen. Kontxo, edo nik txoratu nago, edo zen larrerioari da nun gertatzen. Logurea joan zen, oiatu danekin joazuko naiz ez aspertzeko. Egunon! Egunon! Hau da! Txotxola! Jarraioa, nik uste dut norbaitek niri adarra jotzeko gogo handia duela norbaitek. Azkeneko froga egingo dut. Ni Martin naiz! Nik ez dakit papen Zun bizu zara? Ni Errekamari da nire izena txuretan. Txuriak eta berria. Baite ditut, oso pozien ezaren. Errekamari irekin bueltatxo bat emateko. Osagozik eta lahai, arratsalde guztia jolasten igaratzen. Baina lako batean, Martin oso berandu zela konturatu zen. Kontxo, oso berandu da! Iu, azkar, goazen! Bai noski, egunero egiten abesten eta beti kanta hori
Zenbait ikasniago, lan hori gure kanpora ikasniago. Iso, tamietzat ere horazia, munduko bakarrik noan daten dut. Tamien horazia horazia da. Non egongo ote da horazia, inbaldatik, aregaten azten horazia dugu. Ikusi hori zenbat ari dauden hemen, ari guztia pasatu zentan nola edola azatuta. Hemen ez egon, hemen ez. Nekatuta nago, baretzen lapian. Halako batean, horrak entzun zuten. Errekamari! Errekamari! Baina zertan ari zarete hemen! Goizeko seiak dira! Ari nagoz! Errekamari! Joan aldira, haze begira. Zer gertatu da ba? Zure bizik lagunak ona etorkitza. Neri horazia teknikoa zentzaztero. Oso pozira. Thank you.